Bikingak da abentura saio bat, gai ezberdinak landukoian saio bat, eta laguntasunan inguruko saio bat ere bai. Bai, da autokarabana baten, 3 Bikingak ze etorri gea gure kantak esaten duen bezala, itsasoak zeharkatzera gatoz, gure mugak bihotzak eta zuek danak zeharkatzera gatoz. Hasteko guk sortutako proiektu badalako, eta horre sorbenak toki handile eduki du. Horrek eman digu aukera gure imaginariu eta gure ideiak burutzeko, eta hori bada gure sello propio bat badauke. Eta bada programa freskue, berritzaileen, nahiko toki eduki deu, geure ahotsa hor jartzeko, eta hori ETB-en ez da hainoikue izeten. Oso zintzoak gara, oso zuzenak gara, lantzen ditugu eta hausnartzen dugu, kuestionatzen ditugu hainbat gai, eta hitz egiten dugu bebai, 3 emakume gara, eta bebai guretik, ez? Oso guretik, orduan, hitz egiten dugu iaia filtrorik gabe. Hori da, autokarabana batean ibiliko gara, eta bideo horretan topo egingo dugu pertsona ezberdinekin. Batzuk ez ezagunak izango dira, eta beste aurpegi batzuk izango dira ezagunak. Besteak beste, gaur batzuk ikusiko ditugu hemen aurre estreinaldian, Soy una pringada, adibidez, Maialen Gurbindo, Chica Sobresalto, Asier Arramendi futbol jokalaria, eta bar.